Argizka, hemen argi utzi behar duguna da, legeak horrela diolako eta bestela ere horrela egin behar delako txipa jarri behar zaiela, bai txakurrei, bai katuei eta erroldatuta egon behar dutela. Alan da, legeak esaten du txakur guztiak txipatuta, identifikatuta egon behar direla. Eta hilabete honetan justo, uztailean, agertu da, argitaratu da lege berri bat, Eusko Jaurlaritzakoa, esanez bebai etxeko katuak eta uroiak identifikatuta egon behar direla. Baina, badaran matzagu, 25 urte edo gehiago, txakurrak identifikatzeko derrigortasuna dagoela ezarrita, legeren bitartez, ezta? Zer jasotzen da? Ia gehienak identifikatuta daude, baina badakigu batzuk ez daudela. Guk apur bat, estimazio bat egiten dugu, agian 20% identifikaturik daude. Horrek zer dakar? Animali bat galtzen bada edo norbaitek abandonatzen badu, txakurtegira heltzen danean, guk ez daukagu inolako modurik jabe horiek bilatzeko. Eta gehienak geratzen dira gure instalazioetan abandonaturik. Hau da, beti izaten dugu animalien ongi izatearen lehenengoko pausua identifikatzea da. Animaliak identifikatzea. Ez bakarrik galtzen badituzu, edo bazaizu, edo ostu egiten badizute, edo zerbait jasoten bazaio txakurrari, jabea topatzea erresten du, asko, ezta? Eta horrek animalien babesaren alde egiten du.